Kaixoenei azkenean iritsi egun desiatua, eta euskeraz publikatuan lehengo manga iritsi zait. Orduan, orain, unboxing moduko bat erakusteko, e, konkretuki iritsi zait dela uste detena da e, COVID-arena. Biak eskatu ditut, eskatuet e, zera, manga bakarrik, eta eskatuet manga covid -arekin. Eta uste manga COVID-arekin iritsi dela. Asi que, a ver. Bueno. Hemen dago. Eh, paquete. Vale. Vale, eh solo lo diado de zaizkit. Crichy Size Kit. Via Crichy Size Kit. Kit, perfecto. Bestalde. Vale. Eh separa tu Hau día, da manga, ¿vale? Eta tal hau. Hau ez de tirikiko porque probablemente o pare Me iba irikikoet. Bale, orduan, hau neretzako izango dela, hemen dago manga e, euskeraz, lehen erakutxeten bezala, e, marrazkiak eta, a ber, e, mm, pixka ikusi ea ze itxura dukan, Bale, beldur pixkat neukan e, itzulpenekin, e, bainon hola, Ola, kao, eski ezin dut, orain ez dut guzti irakurri, baino printzipioz ez dut ikusten ezer super naharmenik, hasi que, bueno, hau da ex vale? E, ez dakit oso ondo e, adinetarako dagoen egina, e, hau. E, nere duda hori da, e, oparitzerako orduan ez dakito ondo nori, oparitu, porque ez ondo sondo ze adinetarako agunein da. Orduan, pues, irakurrikoet, eta orduan esango izuet. Eta, <laughs> hau da, espektazio gehien sortu du, deten movida eta hau da, COVID. Hau da, e, hau da COVID pelutxe bat, E, jartzen hemen. Eta orduan, pues hori, e, COVID pelutxe bat. nahiko txikia, bueno, u, gelan jartzeko ondo, baina hori, nahiko txikia. Eta hau izan da, e, euskarazko lehengon manga preorderrean erosita datorrena. E, teorikoki ez badaia leizter egongo dia dendetan. E, orduan, e, x ex gorputza krisian erreskate handia bat hori, e, dendetan leizter salgai. Euskerazko e, manga. Pues, e, gauza horiek guztatzen